Hasiko gara, ikasturteetako azken furunak izango dira, eta gehiago jakingo duzunez, urtero egiten dugu moduen, alean dugu liburuaren gainean egiten ditugu, hausnarketak, gogoetak, edo liburuaren azterketak. Eta gaurkoan, irakurrez, eta bere ditugu hemen, bakoitzak bere itzalea emango dau, eta lehenengo Edota Jimenezek ingo dagoen itzali izango da Zillarde diren aterkina, eta iratik ingo dau Zillarde diren itzalaren aterpea. Beraz, ez dugu besterik esan gure aldetik eta eurentzat da itzal. Bai, eskerrik asko. Ez tituluak ez dugu ados, baina lehen eskerrak eta esan, Zillardegi buruzko liburua, Marcosena, benetan bidezgarria dela. Zara publiko izela. Eskerrik asko, Marco. Gero, negarrik ez egitea espero dut. Lehenengo aterkia, mundu ikuskeraren da, lau aterki dira, eta Donostiako Elkar Aldez Zaharrekoa 2007ko urrian, 20an, esango nuke, Jose Arregi, Francisco Tarra, eta gu biok, Jainkorik bai ala ez liburuaren aurkezpenean solasean edo eztabaidan. Eta hemen Zillardegiren omenez aipatu nahi dut argitaletxearen proposamena izan zela Jainkoa bai ala ez. Eta nik gogorazi behar izan nion euskeraz partitiboa existitzen dela. Hau da, Jainkorik bai ala ez, zenago txantzetan, Jainkoa existitzen zela, sukezitzen baina partitiboa bai. Partitiboa bai, hori da. Jainkorik ez, Jainkoa ez, baina partitiboa bai. Jainkorik bai ala ez. Eta han bihardun genuen, eta entzulen artean, Jose Luis Álvarez Enparantza, zegoen Zillardegi edo Larresoro, eta zegoen, hori gero konturatu nintzen. Eta gero zabal ikusten zuen Jainkorik ark, berriro Marcosen liburuak bezala laiko horrek, Jainkoak izan zitezkeen pluralean, paganoen Jainkoak asko dira, edo Jainko bakarra liburuko hiru fededunek dioten moduan. Edo Jainkorik ez, norkakin. Eta horan, solasaldiala joan zen beste askoren bidetik, monologo bi, Jose Arregi berea, nik neurea. Egia esan behar badu, liburuaren prozesuan ni eskutzik joan nintzen egitera. Bera apuntekin etorri zen, eta apunteak irakurtzen zituen. Bera Francisco Tarra abadea da, bota egin dute orain, Francisco Tarren artetik, eta ni ez. Eta horra ze, liburua doktore geratu zen, eta bere alde, ze behin, Urkizolan nengoela hor Bizkarrai atetzean lagun batekin bazkaltzen, abade mai bat zegoen ondoan. Ez dakitzen bat abade gitzi geratzen dira, baina baziren 6-8 edo 10. Eta alako batean bat hurbildu zitzaidan, eta esan ziren, hau zara bai, neunaz, jode, eskerrak liburuagatik, bazkaltzera gonbidatzen zaituztegu menuan, noski. Jasita genukan. Eta zergatik izan zen, irabazletzat gure liburu horretan Jose Arregi jotzen zutelako. Berak irabazti zuelakoan gure arteko monotezera hori. Eta ala zeba, hori zordiot liburuari, iaz gaur hartu ditut emaitzak, 3 ale saldu ziren. Jose Arregiri esan nion argiro,
zu ez zaude katolikotasunaren barruan. Berak esan zidan, teologia asko daude, bai, oso ondo, elustondo. Baina hemen azkenean badakizue bota egin zutela. Francisco Tarren artetik, Jose Arregi ez torturatua egitzena, bizirik dena baino. Eta hola ze hitzaldia edo solasaldia amaitu zenean, Txillardegi hurbildu zitzaidan eta zoriondu egin ninduen nire jarrera posturengatik eta iritziengatik. Ni izututa ikaratuta nor eta Txillardegi, niretzako monstrua, gigantea izan zena. Eta ara non euriari zuen Donostiako Alde Zarrean, 2007an, eta Txillardegik aterkia zabaldu zuen zenik ez dute erabiltzen. Galdu egiten dut eta beti, eta autora lagundu ninduen. Zelan sentitu nintzen gau horretan ezin dizuet esan. Zelako oparia izan zen niretzat, Txillardegiren aterkipean debatea, ez da, euripean, autoraino. Hori da Txillardegiz gogoratu behar duguna, berak mundu ikuskera bat bazuela materialista guztiz, nirea gerzain bentsat, eta banaletra, eta hori ateoa edo, bazela edo materialista bentsat. Hori da daukada lehenengo aterkina. Akogatzen entzen anedoto horregaz, eta pentsatzen zer dara eta aterkiero batean. Pentsatzen anedoto horretan zeuk zenera nola aterkia eta bentzena. Yes. Arretzela, Txillardegiren oso. Txillardegiren zen aterkia, bai. Bigarren aterkina deitu dut herriena eta hizkuntzena. Hau beste mundu ikuskerarena izan da. 2000 urtean literaturaren trena antolatu zen, eta izan zen Espainiako estatuko 4 hizkuntza nagusietako idazle bana, Aragoiko horik edo Asturianorik etzen egon. Andorrinek izan zuen eta neu joan nintzen haren ordez. Eta han bidaia aretan jabetu nintzen Jose Luis Álvarez Enparantza izan zala gure arteko gizonik jakintzuena hizkuntzei eta mundu zabalari dagokienez. Inork ezekien berak beste. Liburu hau irakurritan neukan, izan ere ale hau neurea izan zen, azpimarratuta dago nire azpimarrekin, eta Bermeoko liburutegiari oparitu nion. Bermeoko liburutegiko biltegian egonda, handikona inork ikutu barik. Eta berreskuratu egin dut, jakin dezazuen. Euskal Herritik erdal herrietara. Eta hemen, Letonia, Lituania, Estonia ikasi behar izan nuen errepubliketara iritsi nintzenean eta hango egoera ezagutu, jabetu nintzen irakurritan Euskala Txillardegiren liburu horrek honetan han ikasi nituen gauza batzuk. Errusifikazio prozesua, estalinismoaren eragina han, hizkuntzaren zapalkuntza, batzuen eta besteen eskubide zibilak eta bar, enaiz luzatuko. Eta horretaz gurean inork etzekien ezer. Inork bazekien 1967an zen Letoniako edo Lituaniako edo Estoniako hizkuntzaren egoera ez. Populazioaren aldaketak eta osaketa soziologikoa ez. Soviet Batasunaren politika linguistikoa bazekien inork ez. Ondo, nik dakidala bentsat, behar bada arestik jakingo zuen, zerbait, beste deabru bat bazen. Eta horregatik, niretzat orduan,
Txillardegi agertu zitzaidan izan zen sekulako deskubrimendua. Oda, berriro izan zen Txillardegiren berrikusketa bat, berriro. Ez da? Eta zer bizirik gorderik neuzkan liburu honetako datu batzuk zeberetan kolpagarriak ziren datuak. Gero ulertuko da, hau hobeto behar bada. Hau gutziko, gero handik etorri nintzenean, etorri nintzen 55 trenean egun eginda, ez Pekinen, eta eitzuli nintzen gaizorik, bai, trenak hori ekarri zidan. Eta Bermeon baziren 35 gradu edo, eta ni abriguarekin, zugainekoarekin entorren tarraka da. Orduan, erabat gaizorik Berlinetik. Eta farmazi da, banoan farmazi da, eta dirurik ez, dinotzat farmazikoari mesedez, diruarena importantea da. Emoiztazu zoz ez dardakadak nago, enauzu ezagututen, Karo, zer, Bermeon, ezagutu behar ninduen, jonkitzat hartu ninduen, eta ez zidan ezerreman. Horregatik eta, bueno, dinot, hola etorri nintzela inpresio horrekin idatzi nuen orduan Europako mugetan barrena liburuak, zeinetan harritu nintzen baita ere ikustea mugak eta, ez da? Zela mugitzen diren, zer esango dugu Bielorrusia, Ukraina eta alakoak aipatzen hasi ezkero, baina ez ditut aipatuko. Bai, bestea hau eskuzidatzita dakartau makinaz. Hobeto irakorriko dudalakoan. Hirugarren aterkia izango da euskararena. Europako mugetan barrena 2000ko bidaia ura baino lehenago, hamarkada bi lehenago, hemengo Bilboko Anton Arginanok, beraz Seberiokoa zen, Arantzazuko barnetegia eratu zituen edo antolatu zituen. Berak antolatu zuen, baita ere sortu zuen, lehenengo euskaltegia, Ulibarri euskaltegia. Eta izena ere okerrezpanago orduan asmatua da. Eta ni euskaltegi horretan egon nintzen, eta zenbait udatan Arantzazura joan nintzen, 15 aldietara murgiltzen prozesuetara. Eta han, nik erabiltzen nituen, orduan euskara ikasten ari nintzen, euskara hobetzen ikasten edo sakontzen, nire eskuliburuak zidan euskara batua zertan den eta oinarri bila. Eta gero Txillardegiren euskal gramatika, bai, arekin nenbile. Eta han, halako batean ezagutu nuen Joseba Alvarez. Eta esan zidaten Txillardegiren semea. Ezin nuen sinestu Txillardegik semalabarik izan zuenik. Zelan zen posible. Eta gero gainera, semea esan dezagun hain apala izatea. Joseba, benetan. Horrek txunditu egin ninduen. Zezeran bai badirudi, gurasoen gure seme-alabek gure eragina edo izan behar dutela edo ez dakit, hori da. Eta hori da. Orduan nik han, besteak beste, nire joera patafizikoekin, gobidatu nituen batzuk hitz egitera. Ikasleekin, ez dakit, zure itzaltzu egon ote zinen aipatuko ditudan itzaldieetakoren batean, zezu ere han ezagutu zentuda. Edo zuek elkarroan ezagutu zenute, kontatu nahi baduzu egero. Gonbidatu genuen Vitoriano Gandiaga hitz egitera. Eta ez dut uste Vitoriano Gandiaga konturatu zenik norentzat hitz egin behar zuen.
ikasleak ziren. Eta hitzaldiaren gaia izan zen, egon aditza nire poesia. Eta jardun zuen ordu betez edo ordu eta erdiz, egon aditzaren erabilera. Eta horrek hasi nuen, egonean egon. Bai, hori idatzi zuen. Gero ez dakit inor gogoan daukan Julian Alustiza, santu itxura zeukana. Eta hark hitz egin zigun linoaren penak eta nekeak. Beraz, limosneri bilizan beste liburu zoragarri bat, galdua hor non bait. Arantzazuko editorialean literatua eta gero, ezagutu nuen liburu zaina, zenit liburuak ikusten joaten nintzen irakaslea izateaz gain. Eta izan nuen elkarrizketa ikaragarri bat Goikobetako terrazan liburu zainarekin. Eta konturatu nintzen etzela fededuna. Eta ez zuela sinesten Arantzazun ama Virginia inoiz agertu zenik eta desmontatu egin zidan montaje guztia eta hori. Eta berazan liburu zaina eta Frantzisko Tarren buruetako bat. Hori patafiziko ez padagero. Ez dakitzu egon zinen Arantzazun antolatu genuenean, azken egunean, azken gauean alako mozorro gau bat. Mozorro gau sex party bat, eta horran nik poema pornografiko bat irakurri nuen, eta Villasante etorri zen ikustera. Luis Villasante. Eta gero joan nintzen Villasanterekin hitz egitera, zen nire poemaren izena zan Arantzazu Euskal Golgota. Era bat pornoa zen, baina eta esan ziren, ez, oso ondo pasatu dut. Hori ere izan zen. Zer diren Frantzesko tabe. Bai, zer diren horregatik nik miresten ditut eta beti miretzi izan dut iratik badaki. Orduan, hartan urte harietan nire itxasargia, nire aterkina esan dezagun Jose Luis Albarezen Parantza izan zen. Izan zen Euskara Batuaren eragilea, baina berak gerrileroa zen. Zan nahi dut, kale borrokara etorri zen, kale zentzu horrengo ez orain. Etorri zen Alamele, berak maite zituen frantzesezko alako esan moldeak. Eta, liburu bi horiek eta ganera esan behar da, liburu jakin argitaletxeak atera zituela Arantzazun. Eta haren irakaspen guztien artetik bat daukat oso gogoak. Mugagabea eta mugagabearen galera. Partitibua galtzekotan izan zen, espazen izan niri esker geratu dago. Bai. Eskerrik asko. Mugagabea ere galduko zen Zilarregideen gaitik izan espalitz. Euskal Irrati Telebistak Kristoren alegina egiten du Euskara euskainolduz eta mugagabea eta A sintetikoa, organikoa parkatu desager daitezan. Bai, pasarte baterako Euskal Telebistak kate bi omen dago eta izan beharko litzateke katea bi. Hori organikoa da laguno. Ikasgai hori galdu zenute. Oinarri bila liburuan daukazue berrira kurri. Online dago denontzat, bai. Eta abestea mugagabea da. Iruditan ala irudietan, ez dakigu. Zorionez Gipuzkera iruditan eta mugagabea eta plurala berdinak dira eta horrekin denok poziz pasatu gara Euskara Batuaren ideiatik Euskara Batua zertan den Gipuzkera osotura. Normalean Euskal Telebistan eta hitz egiten dutena Gipuzkera osotua. Eta gero ganera dago mugagabearen galera. Mugagabearen galera dela eta artikulu bat idatzi nuen lantxo bat Susan, el indeterminado vasco.
92an, eta maiatzean. Baskoen artean ohitura den moduan, titula hizkuntza batean ipini nion, eta gero artikula beste hizkuntza batean idatzi. Bai, imposible vencido bezala, hola egin nuen, eta hori online daukazue, eta asko zor diot artikulo horri. Urte horretan, irati eta bio, hizkuntza eskolara joan ginen ingeles azterketa egitera. Bera gainditzera eta ni suspenditzera. Eta orduan, azterketaren aurretik edo joan gara hango taberna dotore batera, eskatu dugu gozari hau eta bestea. Eta horretzeko momentuan, Farmazia bezala? Komunera noa egon hemen. Eta itzuli nintzenean antzegoen hizkuntza eskolarako dirudienez beste bat. Esan zidan, Edorta Jimenez zara, bai. Zelako barretzizak egin ditudan zure artikuluarekin, zuzako horrekin. Horrein duta daukazue gozarien. Orduan... Pero esto es una muy buena señal. Hori da beste bat. Orduan, laugarren aterkina apatuko dudana da politikarena. Hau da, nik Jose Luis Alvarezen zagutu nuen Txillardegi zarautzen. Ez dakit 1997 da 77an, 78an, 19, 80 edo, ez dakit, 80an edo behar bada. Han, zarautzeko etxe dotore batean, udaberria zela uste dut, zeren zegoen berde eta iori eta eder, landareak, soloa, hortuak eta gauzak, nien nengoen ohituta, eta han geunden Somin Ziluaga eta biok behintzat. Eta etxekoarekin hitz egitera uste dut joan zela Somin, eta gero, Jose Luis agertu zen. Orduan, harrituko zarete SB Euskal Sozialisten Biltzarra edo alderdiaren sortzaileetakoa izan zen Txillardegi. Begiratu interneten eta ez duzu topatuko horren referentziarik, gaur ikusi dut. Eta, ara agertu zen, eta aurrez zeuden gigante bi. Represioaren biderik latzenetan ibilia Txomin Zuloa, nire bihotzekoa, oso maite dudan pertsona bat hila gero ere, kartzelan egondakoa eta Jose Luis Alvarez enparantza erbesteratua. Biek bazekiten elkarren berri noski eta elkarren biografia eta eginak eta horregaitik errespetu handirekin, baina bozeolari handi ziren esan dezagun. Eta han izan zuten ez dakit elkarrezketa gogorra izan zen Txillardegik, dena izan zen Txillardegiren kasua marxismorik bai, marxismorik ez. Jainkorik bai, jainkorik ez bihurtu zen marxismorik bai, marxismorik ez. Eta Txillardegik ez zuen marxismorik nahi. Eta besteok Txillardegi sortu zuen SB, Txominek eta beste batzuk hasi. Gu marxista. Orain galdetu behar dugu atzera begira zein zen gure marxismoa. Trotskistek non ikasi zuten Trotski. Maoistek non ikasi zuten Mao. Albaniako alderdi marxista-leninista ere ezagutu nuen Gernikan egun batean nan. Eta hola, nondik zetorren gure marxismoa zer genekien bada garaia autokritika hau egiteko eta ia egiten ditugun jardunaldiak. Edo behintzat elkarri bibliografia bat pasatu zer geneukan irakurrita eta bat. Eta horrein lehengoran ato. Jose Luis behintzat kanpoan ibilia zen, badirudi frantzesez bazekiela, lobainan eta ikasia, seguruenik inglesez semeak esango dut ahora, matematikaria zen eta oso irakurria, kaliteratur zalea,
Eta lehen esan dudan bezala, Sobiet Batasuna ezagutzen zuen. Entzunez, baina hurbilagotik entzunez, zerbestean izan zen, Frantzian eta Belgikan hurbilago zeukan eta prentza hobea zeukan frankismoarena baino. Ikamika itzela izan zuten, segitu zuten, orduan SB eta Hasi Herri Batasunako parte ziren, eta beste batzuk ere, eta hori izan zen. Orduan hor ikusi nuen, eta hitzaldia egin behar izango nukeen, atzeko zaurrera. Ez da, lehenengo aipatu Zarauzkoa eta azkenean Donostiakoa. Baina kontua da Paulo Alberdik eskaini zidanean, niri etorri zitzaidan lehenengo irudia Txillardegirena aterkinarena izan zen. Zer nire bizitzako momentu hunkigarrienetako bat izan da, benetan diotzuen. Eta gero joan zitzaizkidan beste oroitzapenak edo besteak etortzen, ez? Eta orduan konklusioak ateratzen ditut, eta nire konklusioak ez dira ondorioak, konklusioak dira. Baga edo bat, lau aterki atzeko zaurrera aipatu ditu dala, esan dudan moduan ala zetorri zitzaizkidalako. Eta gero beste dena. Eta ja, honekin, hitzaldi honekin frogatu dudan bezala, ez naiz Txillardegiri buruz hitz egiteko pertsonarik egokiena. Gero, biga, lau aterkion aterkietan, hemen garratu ditudan lau bakarrizketetan, Txillardegi ez izenpeko poliedroaren lau alderdiren isla bana izanik ere, irudi bakar bat eta beraz osoago baterako nire lekukotasunak dira. Poliedroraren osaketarako 3. Ez dut Txillardegiren literatura ipatu eta hau nahita. Poliedroa 5D eran ikusteko beste era bat izango duzue. Eta hau da, literaturaz jardungo dutenekin. Eta dena dela patafizikoa deritzot, ez dakit inor, patafizika zer den badakien, baina onbidatzen bana uzue euskaltegiak egunen batean etorreko nahi zorrein dutan neski patafizika ez ditz egitera. Joanetan ere onartuko nuke ordenketa. Izan duzu lau aterki, baina ez duzu anpetutan historia hauetan pagatu bari, tiru bari zengo zen, aterki bari. Bai, dena bari. Eta horrein bari txartelarekin etortzen. Eta, bueno, patafizikoa deritzot kontu bat, Leturia euskal literaturako lehenengo novela modernoa izan da, zergatik da 19. postuan irakurraldietan. Hau, ez dut ulertu. Galdera daukadana da, atzo gauean edo Gabon Zarreko batzar bat Gabon Zarrean eman dezagun norbaitek erabaki zuen Leturia dela euskal novelagintzaren lehenengo novela modernoa. Ez egiten zen modernoa bere garaian, utz dezagun. Orduan, eta orain da, nork erretransmitu digu etapa hori euskal literaturaren Golgotora mendirako bidean, bere karrera horretan, mendiproba horretan, Golgota euskal mendiproba, euskal literaturaren mendiproba, nork retransmitu du hau, nork esan du Leturia da lagunok, lehenengo novela modernoa, Mitxelenak, Sagasolak, nor, eta non erretransmitu dute hori, zenin neu enaiz enteratu, besteren batek, eta Gordeda grabazioa, esan nahi dut, Gordeda, eta 1 metro galdu dira lasterketa horretan, esate baterako. Duzu harrapatu? Bai, eskertzen dizu.
Ez dut problema izan egiten apatu dut. Eta, nor da euskal literaturaren kanonaren jabea, sailkapenaren jabea nor da? Nor da? Zeu kanona da, esaten dena, ez da? Kanona. Eta kanon horregaitik zer egiten du? Ordendu ala kobratu. Sailkapena egin dutenek. Eta galdetu beharko nuke, baina ez dut egingo, nire novelak zenbat garren postuan dagoz. Edo galdetu beharko nioke Jon Alonsori, Jon, tropela zelan doa. Zorain badakigu nor den lider historikoa, eta badakigu nor irabazi duen giroa, eta badakigu Domekako partidan Dariok 22 edo Dariok besteak 6. Kakasarra partidua. Hori da. Eta hemen ja zinaz esango duzue nire obsesioekin. Eta norbaite galdetuko du. Zergatik hemen, Jimenez. Zer galdetu daiteke. Zergatik hemen. Hemen galdetzen dago aklaratu beharko dugu Jimenez. Bai, hemen nire buruaz pentsatu du. Terapiatxo beste aterki bat mesedez. Eskerrik asko. Eta egungo basko erdaldunen dioten legez eskerri edo eskerri asko barik. Uste dut, nahiz eta koordinatu ez dugun gauza galdera batzu igual baita erantzun bat ez dakit dago, baina gauza asko koinzidentzia asko daudela. Nik egia esan, Paulok Txillardegi buruz hitz egiteko gonbidapena luzatu zidanean akordatu nintzen aterkiaren anekdota horrekin, ez? Esan bezala, ez nintzen oso ondo akordatzen horregaitik hain zuzen pentsatzen nuen, eta aitak zukan aterki bat eta ez nekien non zan, baina uste aterkiaren partuek bizkat arraro egiten zitzailes, ez tozu aterkirik erat. Eta hasieran nire lehenbiziko bulkada izan zen esatea ezetz Paulori, ez? Baina ze ikusten nuen nire burua pizka batzuk esan duzuna, ez? Ez dakit, ez nondik hasi edo apur bat larregizko erantzukizun bat, ez? Txillardegi buruz hitz egitea. Eta baina hori ez, norentzat ez da, egia da, hori begia da, ez? Eta orduan pentsatu nuen, bueno, pues, basagela aukera bat egiterenak gauza bat nik kontatu beharrean zuei Txillardegiri buruzko gauzak, akordatu nintzen, Lehen Euskala beste batzuk Txillardegiri buruz esan dako hainbat gauza jasota Deabraren Eskola izeneko webgunean, ez? Deabraren Eskola propaganda apur bat egitearen eta hau izan delako iturria gaur niretzat, Deabraren Eskola da elkarte kultural bat, eta darama besteak beste bereziki webgune bat. Eta webgune horrek jasotzen ditu euskaraz idatzetako edo beste hizkuntza batzutatik euskarara ekarritako, baina bereziki euskaraz jatorriz idatzetako testuen parteak eta zatiak, era guztietakoak, gauza bakarra daukate komunean, gure ustez konpartitzen dutena literaturarekiko maitasun bat, eta batzuk dira elkarrezketak izan daitezke literaturari buruzkoak, eta askotan dira testu literarioak, nobeletakoak, poemak, irakurtzeko gogoan bat dutena, esan dugu. Irakurtzen zuak esan duzuna, sekolitxo, ez? Eta halako testuen bilduma bada, eta orduan Deabraren Eskolan gehien errepikatzen diren autoreen artean dago, ez esan, bestela esan, Txillardegi, ez? Eta orduan hor bazeuden testu batzu politak ziren beste pertsona batzuk esan dagoak, apur bat laguntzen dutenak nik uste dut kaleidoskopioa osatzen edo poliedrikoa den koloso honen neurria hartzen apur bat, ez? Esan behar da, Deabraren Eskola deitzen dela, eta hortik abiatu nintzen, Deabraren Eskola deitzen da Deabraren Eskola, badagoelako, bazegoelako, Barandiaranek oraindik jasotako leyenda bat, beraz, mendeetan bizirik iraunduen leyenda bat, Sarako herritarrek Azularrek buruz kontatzen zutena, esaten zuten Azularrek, ustez ez, Azularrek Salamanako Unibertsitatean egin zetunik ez bere ikasketen parte batzuk ez. Baina, Saran ikusita zeukan oratoriarako gaitasuna eta zerbait ikusten zuten gizonarengan pentsarazten ziena gizonarek zeukan boterea eta jakituria ez etorrela
unibertsitatetik. Ez dakit, azura asko zautzen zutelako, igual unibertsitatea ere, bai. Eta orduan esaten zuten Salamankan uste zegoen zen urte haietan, ez zela Salamankan egon eskolan baizik eta kobazulo batean deabruak mazizkiola klasea. Eta deabruaren gandik zetorkiola bere jakituria. Horregatik deabruaren eskola ditzen da deabruaren eskolez. Eta egia esateko kuriosoa da zintzu diren deabruaren eskolako barkatu idazlerik zera, Jesus, batuenak, ze norberak ez du imaginatzen esate baterako Txillardegi, imaginatzen dut idazle asko pentsaturik antzinako euskal egidotan bezala, baserrotar bat agertzen askotan elementari bat deabroa baino gehiago dakiena, ez? Eta pentsatzen duna deabroarekin azkenean bi urrikeriren bat egiten dut eta irabazi egiten dio deabroari, ez? Edo estabidatu egiten du deabroarekin eta irabazi egiten dio. Eta imaginatzen dut, azula ez hori imaginatzen duan, egunaren arabera. Baina, Txillardegi norberak ez du imaginatzen deabroarekin eskolan, ez edo pentsaturik denbora galtzen halako gauzetan, ez pentsaturik deabroak eskola eman aldizkio da, eta lekorrago berarekin eztabaidatzen denbora galtzen, ez. Hori imaginatzen zaila da, eta hori baino nahiago dut imaginatu, beraz, hartuko ditut hemengo testu batzuk poliedroa osatzen joateko, bai, deabroan eskolakoak. Beste Txillardegien eskola bat edo osatzeko. Euretariko lehenbizikoa da, Angel Lertxundiren testu bat daukagu, berez, Angelek 2018an argitaratutakoa berrian, eta testuaren hasieran hainbat erretratu euskararen galerian barren hasten da. Eta aipatzen du, dagoeneko entzun duzen gauzetariko bat, euskara batuarekin eta leturiarekin zerikusia daukan, ezta? Orduan, Angelek oso modu ederrean hasten du bere artikulua ez, imaginazioaren edo irudimenaren baitan sartuta, esaten du, gortina astun batzuk erretiratu behar izan ditut euskara batuaren galerian sartzeko. Esan hasidaten balio handiko kuadroak ikusiko nituela bertan, baina oso ahul tristea baitzen bertako iluminazioa. Aretoko arduradunaren ganaio eta erregutu diot piztu ditzala argi guztiak. Galeriako lehendabiziko kuadroak beste guztie bezala ez darama egilearen izenik. 1957ko data du, euskara batua abiarazte baino 11 urte lehenagokoa. Koldo Mitxelen ageri da bertan, gauez eta 11 baten aurrean eserita, flexo baten argitan idazten. Lehioko kortina puntia duen ertzek mugimendua iradokitzen dute, zerrekituren batetik haizea sartuko balitz bezala, zerrekatzen ez da. Kuadroaren datazioko garaia bezain zakarra behar du kanpoko giroak ere. Gako artean dino, Koldo Mitxelena Txillardegiren leturiaren egunkari eskutuan nobelako itzaurrea idazten dio kuadroaren alboko txartelak. Gau giro petalari kontra eginez, itxaropentsu ari da Mitxelena. Eta zu bat dituzu norkera bat izuen behar bada, ez? Leturiaren lekua euskal literaturan, hau idatzi zuen bere sasoian Mitxelena. Nik ez dut Txillardegi bakarrik ikusten. Txillardegi eta leturiaren egunkari eskutuan gizaldi berri baten eta gizaldi horren obren aitzindari gisa agertzen zaizkio. Egia, arrasea du, Lertxundik esperantzan dizitze egiten duela Mitxelenak. Gero jarraitzen du Angelek eta esaten du besteak beste, zuk esan duzun hitzekin, berdinekin, euskara batuaren testu abandalet bat izan zela leturia, ez da? Mitxelenaren hitzaurre luze horrek uste dute benziola baitere bere lekua bere sasoiko literatura esaten du Angelek hain ilun horretan, ez da? Esaten du Angelek, Arantzazoko bilkura baino lehenago Mitxelenak eta Txillardegi egina dute, jakintez eta zenez bidearen parte handia. Belaunaldiaren ondokoak ere hasia ginen bideardan aurrera. Zehazki nora eramango gintuen aurrekusi ezinik, baina aldi berean susmatzen genuen, ezin genuela tren hura galdu, azkena zen eta azken geltokian geunden. Ez dakit ikuseta daukazuen, testuak luzeagoa dira, irakurri dizkizuet, baina hori ikusten da poliedroaren parte bat, ez? Alegia, efektiamente leturiaren egunkari eskutuak daukan garrantzia iluntasun baten erdian agertzen da eta Gerra Zibilarekin eta diktadurarekin erein da zegoen guztia lur horiek egiten dira erabat gatzitu eta mortua bihurtzen dira eta lako batean agertzen da hain titulu zolagarria daukan egia esateko novela hau, ez? Lau silabatako iruditzekin, ez? Leturiaren egunkari eskutua. Hori beraz Angelen lehenbiziko testu inguru hori ematen dio literaturari, ez? Baina, eta garrasoi daukaitze ingo dute aurrerago beste batzuk leturiari buruz. Hala ere, askotan pentsatzen etortzen zait, zuk ikusita dauka asko baino gehiagotan, zuek askok ikusita edukiko duzuen Band of Brothers izeneko telesail bat, ez? Bigarren Mundu Gerran kontatzen du soldadu batzuek egin behar izan zuten, lautak ikusten kaso. Normandiara parakaidista batzuk heltzen dira, eta handik
gerrako kontuak ez kontatzen dira. Iaia Berlinera iristen diren arte, eta han esaten da momentu batean, benetako gertakizunetan oinarrituta dagoenez, bukaeran, kapitulu bakoitzaren bukaeran agertzen dira eurak, telesaileko protagonistak eurak hitz egiten, akordatzen dira zen gauzekin. Eta batek, protagonista Winters izeneko ofizial batek, kontatzen du behin galdetu ziola, ian egarra daukala begitan galdetu ziola bere hilobetako batek, eta zuk erran eroia izan zenean aitzitze, eta berak esaten diola ni ez, baina eroiekin ibili nintzen. Eta sartzen hartako literatura eta begiratzen duzuna, eta uste du lertzun diren hitzetan euretan ere badagoela sentimendu hori, eskerruneko sentimendu hori belaunaldi kolosal batentzat, ez? Egia zelako mundu guztiak sentitzen zuela, orain espada ez dugu egingo, eta orain egiten espadugu benetako iluntasun baterago, ezta? Badago baitere Deabruan eskolan beste testu, bat baino gehiago zoragarriak Ibon Sarasorenak, eta niretzat sasoi batean zehazki izteiaren egileak niretzako Elizarteko Biblia izan zena sasoi batean, ez? Eta zer esaten du Sarasolak. Hemen ere frantzeskotarrak agertzen dira. Jakin aldizkaria, frantzeskotarriek arrantzasun argitaratzen zutena 1956an sortu zen. Handik urte batzutara, Euskal Gaztedia kultura bideetan esaldi hartu zuen, jakinek lelo gisa. Aldizkari horretan publikatu ziren 1975an, Baionako Euskal Idazkaritza delakoaren biltzarrak Euskararen batasunari buruz hartu zituen erabakiak. Baionako biltzar horren arima, Jose Luis Álvarez enparentzat txillardegi izan zen. Azpimarratu nahi dut, dio Sarasolak, txillardegiri zor diogula azken batean egungo euskara estandar batuaren miraria. Txillardegiren eragine gabe ez zen Baionako biltzarra sortuko, eta biltzar horrek ez zuen euskara baturako proposamenik egingo. Eta oinarri hori gabe, euskaltzaindiak ez zuen Koldo Mitxelenaren zuzendaritza erabakigarriaren behan euskara batua tasutuko. Gero esaten ditu egia zan oso gauza politak baita Mitxelenaren buruz ere eta Aresti buruz ere, baina horiek beste egun batean. Beste autore bat daukaguna Deabruan eskolan esango nuke gehienetan agertzen dena Jose Aturmendi da. Txillardegiri buruz askotan idatzi duen pentsalaria eta behar bada inor baino sakonago eta beti buru argi kolosal batekin eta maitasun baita ere kolosal batekin, ez? Eta bazegoen, ez dakit akorratzen zaretik meme batekin meme batekin interneten esaten zuena Alberto Garzón Izquierda Unidako zuzendaria ez, idazkari nagusi izan zena, txurreria baten aurrean eta esaten zuen topatu bizitza honetan norbait begiratzen zaituena Alberto Garzóni txurrori begiratzen dion moduan. Topatu bizitza honetan zuei buruz norbait hitz egiten duena Jose Aturmendi Txillardegi buruz bezala, alako maitasun ez. Txillardegi buruzko testu asko ditu Aturmendik bat aukeratu dut nik, 1980an Txillardegi publikatzen du Gutaz eta Hartaz, eta Egatz aldizkarian urte horretan idazten du horri buruz edo horren arira Aturmendi. Eta zer esaten du, Txillardeginen pentsamendu sakonari buruz idazterakoan. Zeu da beste bat, zuk esan duzuna, ez esan dugu literatura egin zuela, baina literatura handi bat egitaz aparte beste mila goz egin zentuan. Euskara Baturan aipatu dugu, eta hemen dator beste parte bat Aturmendik revelatzen diguna ez. Esaten du, Jose, zeruaren kontemplazioan, paradoxikoki, Txillardegiri argitzen zaiona ez da izango jainkotasuna, gizatasuna baizik. Progresoak, teknikak, ekonomiak ez dute salbatzen gizona, okerrago, ez dikute erantzuten zer den gizona, ez dute ikusten ere. Baina bestalde gizonaren defentsak, diferentziaren aldezpenak eta nortasunaren askuntzak, borroka euskaltzaleak, abertzaleak, iraultzaileak, libertariak, diren bezain garrantzizkoak izanik, sentido erlatibo bat dute, ez dira absolutuak, kanpoko eta kaleko gizonaz, komunitariaz ari dira, barnekoaz ez dute aizu itotzea, gure baitako guztien arima platoniko bakar individual antziak dira. Izarrei begira durduzaturik, airean geratzen dena, gizatasuna da. Gizatasuna ez da haitzen gizonaren gizarteko joan etorrietan esaten du. Jaiak bai, borroka ere bai esaten da. Txillardegi bai, borroka bai, izarren kontemplazioa ere bai egituko luke. Beraz hor agertzen da gizonaren espiritualidade eta bere humanidadearen eta bere humanismoaren maila ere bai, ez? Oscar Wilde esaten zuen, denok gaudera lokatzartean, baina batzuk izarrei begira ez. Izarrei begira imaginatzen du, edo ikusten du Aturmendik Txillardegi. Ez dago osatzen poliedroan, bai. Urrengo testua, egia esan, beste kolosoen artean ari gara gaur Winters esala ez. Ez nintzen eroi bat izan, baina eroien artean ibili nintzen.
eta Kolosori Juan Mari Irigoyen da orain ekarriko dizudan, ez? Egia esan, oso gizon handia zen, Juan Mari oso gizon altua zen, baina gizon handi batean ere gizon handiagoak abitzen dela erakutsi zegoen, ez? Eta badu testu bat oso divertida bere testu kiena bezalegia esateko, ez? Horrela esaten duen. Juan Mari Irigoyen barkatu 1988 zen orduan, testua bidaltzen zuenan Juan Marik, Txillardegi bukatu berri zuen liburu bat, altzan jaiotako protagonista bat zeukan novela bat, eta Juan Mari Irigoyen altzatarra zenez, nahi zuen Juan Marik novela hura aurkeztea, ez? Eskizu izaneko novela. Eta hau da Juan Marik idatzi zuena horri buruz. San Pablori Damaskorako bidean gertatutakoa gertatu zitzaidan niri ere, baina guztiz alderantziz, jakina. Ari argia egin zitzaion artean, niri gau egin bait zitzaidan, eta errezatu egin nahi esan nuen, baina otoitz bakarra zetorkidan Espainetara, tierra traga amen. Erantzungo niola esan nion ez nuela bera horrendi personalki ezagutzen pentsatzen hasteko, eta pentsatzen, hiztegira begiratzea bururatu zitzaidan, Txillardegiren esentziaren berri, alik eta azkarren jakin nahian edo. Baina hain urduri nengoen euskarazko hiztegian begiratu beharran gaztelerazkoan begiratu nuena, eta han bai, txillar aurkitu nuen, eta ondoren Txillardegi zerekin eta gurekin ere bai. Eta Txillardegi lugar del grito jartzen zuen, eta nik hori sentitu nuen, oihu egiteko gogoa da, oihu hasi nintzen. Txillardegi, ez alaiz niretzat gehiegi. Eta niretzat gehiegi otezen jakiteko amasara fatera baki nuen, joan nintzen arantza eta antxea aurkitu nituen Txillardegi eta Jone eta hien semalabak ere bai. Eta kafe aterazi ezagaten baino lehenago nire kezkak azaldu nizkien. Eta Txillardegi nirean argudioak hankaskola jarren nahian, ik baldak izaten txillarra galetu zidan. Eta nik lugar del grito delago epatu nion. Eta bera, erdibarrez hausesan zidan. Txillarra, ni bezalako zua muska txiki badu motel, nola izango naiz bairetzak gehiegi. Eta une hartan altxa egin zen, eta niaren paren jarri nintzen, eta bera txikia ez, baina ni baino sentimetro bat gutxiago zola konturatu nintzenean, apur bat animatu nintzen. Baina ez gehiegi alarik ere. Eta izketan segitu genuen, bera bereari eta nik neureari utxe nahian. Txillarra sendagerrade baduk izan zean arte. Ara zer dioen liburu honek, es una excelente medicina para los cálculos renales de la vejiga, el reuma y la gota. Eta gura entzun da 4 urte atzerago pasatako zistitis gogoratu nintzen, eta uste gabean Araba hasi nintzaion. Baina nik esaldia amaitu baino lehen berriro eraso ninduen Txillardegi, Araba da alabegi, ez nuen ies biderik. Alegia, aurkeztu egin zuela Juan Mari Txillardegi. Txillardegiren itzala oso handia da, ez? Eta hor ikusten da, Irigoyenek eta beste asko sentitzen dugun bertigori bera buruz egiterakoan, ez? Baina, zorionez itzal hori handia izateak esan nahi du, bere aterpean danok abitzen gara, ez? Eta hori da askotan falta duguna, ez? Hala ere, ez dakit Txillardegiren itzalpean danok abitzen gara, Txillardegi abitzen den Euskal Herrian, ez? Horretik ez dauka bibliotekarik esate baterako, geuk ere behar bada esan beharko dugu Juan Mari bezala, ez? Txillardegi ez bezala guretzak gehiegi, ez? Tristea litzateke, baina gure lotza infiniturako bibliotekari adibidez ezin izan diogu eman, ez dugu lortu ematea, ez? Gizon handiei pasatzen zaie, Baudelarrek esaten zuen, las naciones tienen grandes hombres a su pesar. Eta beraz, dakizuenez, etxe honetan ere ezen kabitu Txillardegi, ez? Inoiz ezen euskaltzain oso izan, ez? Eta horri buruz dira nire dakarkadan azken aurreko testua, berari buruzko. Hau kontatzen zuen Ibon Sarasolak Euskaldun egunkarian 85. Euskaltzen dien ari garenok eta nire kasua ikusi besterik ez dago, eskara euskaraz ondoen dakigunok. Une honetan euskaltzen diak badu erronka bat, estandar bat egitea eta horretarako langile berdira. Talde jakin batean lan disiplinatu egiteko prest dagoen jendea, alde horretatik begiratuta benetan uste dut Txillardegi dela egokiena. Sarasolaren ustez ere badu euskaltzen diak Txillardegirekiko zor bat, esaten du. Ezin da ukatu Txillardegi euskarari eta normalizazioari egindako ekarpen handia. Horregatik euskaltzen diak bere ustez ohorezko euskaltzain izendatu beharko luke Txillardegi. Eta humorez esaten zuen hor, Ibon Sarasolak ohorezko euskaltzain izendatuko bagenu aukera bat emango genioke Txillardegiri nire ustez bera gustora egingo lukeen egin dezan izendapen horri uko egin. Boz hori esaten zuen bera zordio euskaltzen dira Txillardegi. 2004an bera Sarasolak hitzoiek izan da 9 urte geroago, boz hori emateko behar bada, eskaintza bat iritsi zitzaion Txillardegi. Txillardegi idatziz erantzun zuena modu honetan. Euskaltzen diak euskaltzain urgazle izendatu ninduen 1957ko irailaren 26an. Geroztikako 57 urte horretan, honegatik edo hargatik ez nau euskaltzain oso izendatu. Eta horrela jokatzeko eskubidea ez dio inondik inora ukatuko. Baina urte horietan hartutako erabakietan,
ez dute zertan neure botoa emateko aukerarik izan. Boto eskumena betidaniko barne araudiak finkatuta 24 euskaltzain osoei dagokielako eta ez beste inori. Oraingoan, gaur prentsa bidez ikasi dudanez, nire irizpidez konsultatu gabe, ohorezko euskaltzaini izendatzera erabaki da. Askotan esan eta idatzi dut ordea, hemeroteka lekuko, ez nagoela prest orain neure euskaltzain mailan aldaketarik bat ere onartzeko. Areago, euskaltzaindiak alor desberdin batzutan hartua duen bidea gaitzesten dudalarik. Ez dut ikamikarik nahi eta gai honetaz ez dut besterik deus ere erantziko. Beude gauzak bere lorretan. Euskal Herriak eta Euskarak berak badaukate ohorezko izendapen haue baino kezkaiturri larriagorik. Anitz esker beraz, baina ez daukat euskaltzaindiaren izendapena onartzerik. Beraz, hemen gaudelarik eskertu nahi dut benetan euskaltzaindiak oso hori eman ziola txillategi efektibamente, ez Posa ez dakit izango zen, baina, poso nola izan da. Beraz, ikusten da hor ere ez bakarrik izun eredugarri bat, apaltasun bat ez, eta esan daiteke hori guztia hobeto, esan daiteke hori guztia eleganteago eta hitz gutxiagotan. Esaten duen guztia esaten du, ez du besterik esaten ez duenik eta hala ere ematen du, esaten ez dituen gauza batzuk ere esaten dituela, berez esaten dituela. Eta bukatu nahi dut beraz, bere hitzek eraman dintutelako pentsatzera, azken hitzan ikustu bereak izan behar dela, ez. 1984an, orduan Tafaian zegoen txalaparta argitaratzak Euskal Herria liburu publikatu zen. Txillarregiren nolabaiteko memoria liburu bat zen, ez? Eta Jose Luis Abradozen beraren hitzaurre batekin hasten zen, eta hitzaurrea modu honetan bukatzen zuen. Bi hitz bukatzeko etorkin seme eta alabei bereziki eskaina. Neronen deitura ongi azaltzen duenez, ni neu ere etorkin semea naiz, egin batez, Francisco Álvarez González, Madrileko nire berraitona, bigarren Karlistada hasi baino lehenago etorri zen Tolosara, Federico Álvarez González, nire aitona, berrez bai, Tolosara etorri zen unmetan, urte pare bat besterik ezuelarik. Eta Bittori Iraola Izmendi Tolosamarrekin eskondu zen, gero alargundutakoan antigua datuz. Horra hor, nire laulein nagusietako bat, lehenengo deitura eman didana Espainiar jatorrekoa. Nik autua egin nuen euskalduna eta abertzalea izatea. Ez dut inoiz, ez da behin ere, nire etorkiari buruzko guarda historik bat ere, ongi esan dut, ez da behin ere entzun. Arrasakoi amorratuak omen diren abertzaleen gandik, ipuinak dira biek. Baina nik autua egin nuen gaztetan, herri zafratu eta iraindu honen alde, eta liburu honetan ematen dudan lekukotasun mozorroa gabea, autu horren froga berria da. Euskal Herrian dino, 1994ko irailean. Hori da daukan azken testua, eta bukatzeko bai daukat anedota bat, ez da aterkiarena, ez eta horrekin akordatu nintzen, daukat beste da kontatzeko hau nirea da. Duela 15 urte gutxi gora bera, Navarra izeneko aldizkari kulturalaren zuzendarian nintzelari arpidedun baten emaila jaso nuen arpidetzan bajanatuko ez. Eta ez gure aldizkariarekin gogatuta zegoelako, baizik eta bere arpidetza guztiak esaten zidan, beharrezkoa esan azalpen bat bide batez esan da, bertan bera guztien ari zelako ez. Berak ez dekien aldizkaria gazte itxiko zela, beraz, behar badaran hori zuen zertan hartu beraz, baina ni banekian persona rekordurako 82 urte zituela eta nik nekien arte gaizo segula ez. Baietz esan nion, jakina, mundu guztiari esaten niona, bajanango niola. Eta uste dut beste zerbait ere esan niola, akorduan ez daukadana, ez? Saiatu naiz email hori rekuperatzen, baina dago email zahar batean dago ezin izan dut, ez? Dago negozta ez estitzen ez dut uste. Ezin dut imaginatu zezango nion, akordatzen nahi sentitu nuen unkidurarekin, ez? Eta berak bere arpidetza hori bajan eman nahi zuelako eta bere kontuak ari zelako garbi ikusten eta klaratzen heriotza baino lehen, ez? Baina horrekin, aterkiarekin akordatu nintzen, eta akordatu nintzen bajaren anedota horrekin, ez? Eta akordatu nintzenean Deabruaren eskolarekin, eta nola esaten zen, Azurarrek ez bakarrik leizezulo horretan Deabruaren gandik ikasi zuela baizik, eta trukean Deabruak bere itzala eskatu ziola. Beraz, itzalik ez duela ez. Beraz, txillardegi zitzaion hori gertatu, evidentea da ezala Kobasuran Deabruarekin sartu ez, itzal oso handia dauka, eta badakit jakin persona batzuentzat beste oso handiak direnek eta kolosoek eta egiten duten itzal hori oso gogaikarria egiten zaiela edo zaila, ez? Eta ez da erraza persona batzuen neurriak beste batzuk txikiago sentiarazten ditu, ez? Askotan gertatzen zaigu. Horregatik ere bat dugu askotan arbasoekin ala etxaitu eta bizi gara edo bizi dira
persona batzuk, ez? Baina itzal bat aterpe bada, aterki bat aterpe bada bezala, ez? Eta etxe bada, eta babesten zaitu euria badator, eta Euskaldun etortzen da, Euskal Herrira, eta ezea zakarra bada, eta sargori badago, eta aterki bat guardasola ere bada, ez? Eta itzala aterpe bat ere bada, ez? Eta nik Txillardegiri baja ematea da gauza bat. Baina beste bat eta horrein da inposgarria baita ere leturi hemen irakurtzea da guk berak baja eman nahi izatea legia, baina ez guk baja ematea, ez? Nola baita esan da guk uste tarpide dut izaten jarretu behar dugula. Txillardegiren itzalpean jarretu behar dugula, ez? Eta koloso poliedriko hau ez dalako bukatzen, horrein dekazio baino ez dara egin bere parte guztia begiratzen, ez? Eta horren adibide da, hemen esan ditugun gauzak ez direla hurbiltzen, egin zituen guztietara, ez? Izan zela zu esan duzu matematikaria, ebili zela mundu osoan zehar, eta egin zizkigula ekarpen bere bizikoak Euskararen alorrean bere bizikoak, arkitekto bat izan zen Euskararentzat, etxe horrentzat, arkitekto bat izan zen literaturarentzat, arkitekto bat izan zen bere herriarentzat, izan zen militante bat, lehoi bat, eta itzal horretan guk abandonatzen ez badugu, ez? Guk baja ematen ez badugu, luzelako etxe badukagula, ez? Eta gero pentsatzen dut, inbein hartan esango niola, eskerrik asko, pentsatzen dut ez. Eta pentsatu nahi dut guri esango niola, eta behar bada besterik ez, baina nahi dut izatea baitere azken hitzak gaur. Biko zaharra jornari eskerrik asko menegoteatik, zuei ere bai, eta eskerrik asko Txillardegi. Ez dugu galderak egiteko mainik eskubide duzu, baina pentsatzen dugu bai ez. Naiz eta dena oso esplikatu dugu, esplikatu dugu. Bai. Ez dela kalean dugu. Puntaz eta hartaz aipatu duzu eta nik ere aipatu behar nuen, Korrealdaik Euskal Kultura Gaur liburuan 10 idazle gaien aipatu zituen. Idazleen artean egiteko inkesta batean. Laboralek atera zuen Euskadiko Kutxak orduan, begiratzen duen zerrendan, eta enituen ezagutzen, edo bat Txillardegi bai ezagutzen nuen, baina puntaz eta hartaz iparraldean argitaratuta zegoen, eta ez zegoen modurik. Eta alako batean Euskaltzaindian, nik orduan kaporen bidez eta jakin nuen, klasikoen fotokopiak egiten ziren, eta fotokopiatu egin nuen, puntaz eta hartaz. Era batekoa izan zen, koloreak Euskal zerean pentsamendu ez dakizelan da koloren teoria horrek txundituta utzi ninduen, ez dakit ezagutzen duzuen, baina alderdi hori ere bazegoen gero egia esan gehiago espero nuen, ze liburu handi aretan aipatzen zen Txillardegiren lan hori, ez da? Eta hori ere gogoan hartu behar da. Zein zen giroa, zein zen garaia, eta non argitaratzen ziren gauzak, eta etzela erreza. Etzatzen dut, eta etzegoela ordenagailurik gauza, bai. Jose Turmedi bera kontatzen zuen, ez dakit norkin kalbatuta kopiatu zuela osorik Azularren gero eta bere eskuz, eta ez eukala kopiatu zuen nolabait esan da, bide esanteko. Eta ez eukala, eta hala ere, nahiz eta kopiatu osorik, ez eukala inolako sentsaziorik ero izan zuena, ez? Ezanik irakurtzen ezer horrela berezia edo. Ez dakidela ze egoeratan kopiatu zuen, pentsatu gabe gehiagi, ez? Kopiatzen duzunen lan automatiko bat egin ez. Baina ala ze kopiatzen zuten. Eta beste gauza bat ez dut esan, eta unena bera, kalderarik ez dago, aipatu nahi nuke Oienart. Txillardegik Oienarten olerkiak argitaratu zituen bere kontura, eta esanak edo refrauak. Saiatu nintzen garaiaretan Oienart irakurten, eta guzti zen zaila. Eta gero, urteak igarota eta badago diska bat, ez dakit iparraldeko kantari horrena, ez dakit izena orain,
zoragarria. Eta geroago jabetu nintzen Arabizko Amoreak eta horrekin eta ze poeta handia izan zen Oienak, itzela eta poeta zibila esan dezagun. Eta orduan hor ere Txillardegiren begi zorrotza ez da liburu hori argitaratzean. Komendatzen dizuet bai diska, ze diskoa badago eta bai liburua edo bestela Armiarma zerean, Oienak. Eta ipatu duzunez baita ere oso liburu polit bat horren beste haino brazabala dukan Txillardegi, baina nire gomendioa bukatzeko da Susa publikatu zuen liburu bat titularekin ez naiz akordatuko konto izakirrek eta Joanem Zabalak egina uste dut aukeratu zituzten Txillardegik idatzitako testua munduan zehar bere bidaietan eta ikusten da idazle fenomenal bat. Ikusi beti kontatzen ditu oso gauza interesanteak dagoen lekuei buruz, erbestean eta zautu zituenak, baina humanoak eta bertara eramaten zaituztenak, kronikak, hori da. Eta bertara eramaten zaituztenak, eta hala ere politena da, badauka bukaera alderantzapat bere haurtzarora eramaten gaituena, eta akordatzen da nola jaten zuen askotan familiarekin leku batean, ez dagoet akorda nona farban edo, eta nola egiten duen idazle bezalaren ez, nola eramaten gaituen berarekin, bere leku horretara lehenik, ez? Nola visualizatzen dugun, eta nola doan gero bere baitara sartzen, eta eramaten gaituen berarekin, hango gusainekin eta janariarekin, eta bukaeran egiten du alako ariketa existentzial bat, haurtzaroko oroitzapena eta existitzen den leku abiak alderatzerakoan, konturatzen da denboraren igarotzeaz eta konturatzen da baita eta bere eriotzarekin nolabait bakea egiten dugu bukaera horretan, eta da testu liburu zoragabe bat, oso testu laburrekin osatua, Susari esker internetener badaukazue eta oso liburu gena. Esan ez dudan beste gozo bat eta idatzit ekarri dut, izan da Euskadi askatasuna. Hemen Bilbon, 19. mendeko lehenengo herenean edo, Mateo Zabalak, Vicenta Mogelek, asmatu zituzten bertsoak eta gauza batzuk eta asmatu zuten hiruko bat. Fedea, berbea, euskerea esan dezagun, ezta? Gero hori Sabino Aranak Berton Bilbo aldarrikatzen dut, bihurtu zuen Jangoikoa eta Lagizarra. Nolabait, hizkuntza kendu egin zuen, hiruko horretatik eta bikoa egin zuen. Kendu eta garen asmatu Lagizarra. Eta asmatu Lagizarra, baina hor legea bat zegoen baina Lagi bihurtu zuen. Sabino Aranak lotxarrazi egin zituen jatorrizko euskaldunak, horregaitik jende asko utzi zion euskeraz egiteari, esan behar dugu, erdaldun berri gehiago dago euskaldun berri baino. Eta hirugarrena izan zen benetan paradigma aldaketa ikaragarria izan zen Euskadi askatasuna. Zehor, jartzen da aberria, Euskadi eta askatasuna. Jangoikoa desagertu eginda. Hizkuntzarena ez dakigu, baina desagertu eginda. Eta orduan hori asmatu zuen taldeari egostea orain talde letra horiekin gero egin direnak atzera begirako batean eta asmatzaileak guztiaren errudun eginez bidegabekeria itzela da. Eta batez ere ez aitortzea bere momentuan sortu zenean paradigma historikoaren sekulako aldaketa izan zela Euskadi eta askatasuna aldarrikatzea dino. Zebestea, Jangoikoa eta Lagizarra zein euskaldunek zekien zezan Lagi. Benetan, holakoa galdetu behar dira. Eta gomendatzen dizuet irakurtzea Mateo Zabalaren liburuan, zelan da, Fabulasen dialekto bizkaino horretan
dagozan sarrerako bertsoak. Ideologia berri horren karlismoaren zera bertsotan ematen duena. Fedea, legea eta berbea. Berbea noski, euskerea. Holan esan da, hau ekarri dut idatzita ez dut esan da, probestu nahi dute Jainkoaren kontrako zure kanpainarekin jarretzen da. Zerekin? Jainkoaren kontrako zure kanpainarekin jarretzen da. Eta partitiboaren alde, segitzen dut. Eta mugagabearen alde. Eta mugagabearen alde. Eta gugak behar teologia ez dutaren da. Bai, eta A organikoaren alde. Gero da. Eta Francisco Cardenal ere bai. Bai, Francisco Cardenal aldekoan nahi, bai, Incluso Villasantena. Bai, joe Villasante, bai. Eskerrik asko dan hori, eta biak badakizue daukazuela beste saio bat, Txiarregi buruz, ez lugu hori baino gehiago dakiten beste Villasantena eta lituriarekin ostu duen. Eskerrik asko.